6.850 alegazio baino gehiago, abiadura handiko trenaren proiektu txikitzaileari aurre egiteko. Betiko trena gaurkotu, hobetu eta zerbitzuen maiztasuna handitzearen alde. Erabat gauzagarria, egingarria eta errealitateari lotua dagoen tren alternatiba baten alde. 6.850 alegazio aurkeztu direla zenbatu ahal izan dugu, baina badakigu beste 100 ere aurkeztu direla. Norbanakoek aurkeztu dituzten alegazioez gain, zuzenean kaltetuak diren sakanako udalek, Hitzako 3 kontzejuk eta Aralarko elkarteak beraien alegazio propioak aurkeztu dituzte. Lan eskerra eta bikaina burutu dugu eragile eta udal desberdinen artean elkarlanean. Zorionak eta eskerrik asko alegazioak aurkeztu dituzuen guztioi. Zorionak eta eskerrik asko alegazioak mugitzen eta jasotzen ibili zareten guztioi ere. Aurkeztu diren 6.850 alegazio zenbatua eta beste 100 eta 100 gehiago hauek mugarri handia dira. Zinez AHT-aren aurka eta trenaren aldeko borrokan. Hau ez da hemen bukatzen. Lanean eta borrokan jarraitzera hots egiten dizuegu. Herriz herri, etxez etxe, larrez larre eta basoz baso, gure lurraldea eta bizimodua defendatuz.